hasiko dira lan puntuagarriak eta 8 handiko ariketan hasteko jintzizte mikroetarat, Maindi eta Xan. Bikotea ziezte eta bada oren bat itsaso bazterrean isil-isilik ibilki zieztela. Bikotea dira eta bada oren bat itsaso bazterrean isil-isilik ibilki direla. Maindi hasita, 3 bertso sortziko dira. Donibaneko ondartza dugu, aspaldidanik begiko, lehen aldikotz hemen izan zen, uste ginuen betiko, ni feminista izango naiz bai, baina mutila mutiko, gizona hemen zuzira eta enaiz mintzatzen hasiko. Egia duzu hemen hasi zen, gure arteko maitasuna, hemen ginuen adierazi, biek gure leialtasuna. Badu oren bat hitz baino ere, ez dautzutala entzuna. Bainan ze polit dagon zurekin, ere bai isiltasuna. Arazo denak saiestea da, zuk duzuna atsegina. Arazoa hor dela dakigu, eta aipatu ezina. Neska aipatu zinuenetik, ez da deus ere berdina, uste dut senda ezina dela, orduan hartu nuen mina. Beraz mina handi bat duzu maite, ta hori ezin ukatu. Bainan gurea ezin baita ez, hasilekuan bukatu. Nahi dauzkitzut hitz goxoñoak, oraino ere kantatu. Baina nik orain musu bat nahi dut, beraz zendako mintzatu. Musua eman nahi dizut baina, ez bainak ezin mugitu. Itzak isildu ta segitzeak, alde ontatxarrak ditu. Azken aldian aheman honek, mila gauza bitxi baitu. Orain berezi gintezke edo, ola isilik segitu. Aiene Maindi, zuk badakizu, amorostua nizala,
gaurko ondartzan, gaurko egunean, lehen egunean bezala. Beraz isilik segidezagun, ta ala. Dena untxa joanen da gero, olatuetan bezala.